Salvatori Michelena ikastola. Zarauzko ikastola. Gure umiak etxean bezala sentitzeia ikastolan. Etxeko zapatiletan, goxo-goxo. Guk 16 lantaldea bertako gurasoek sortu zuten. Mugikorraren erabilera goizterra ekiditeko. Duela 60 urtez, herritik sortua. Bertako jana, bertan sukaldatua eta bertan definitua. Ostiraletan txapasekin kale jiraite dugu. Irabazi asmorik gabeko kooperatiba bat gara. Herri onurarako sortua, beraz irekia denontzat. Ezaugarri horiekin ezin pribatua izan. Bere sorreratik euskara hutsean funtzionatzen duen eskola bakarra. Gure ikastolan hasiera-hasieratik gela mistoak izan dira, genero bereizketarik gabekoak. Kooperatiba izaera, gurasoei, gero eta aukera zabalagoa ematen dugu erabakitzeko. Ez gara bezero, nagusi bez. Ispilean, egutegi eta ordutegi zabala dakau. Bertan, atxatxebikoak dazkau. Eta goizeko 7:00 hasi. Eta bazkaldu, siesta egin, bertan jolastu. Dana gure irakasle geniteue. Salvatori Michelena ikastola. Zarauzko ikastola.